Kontzeptu ezagutzen duzuen? Hor definizioan jartzen dut, gizarte arazoak, tokikoak naiz globalak, konpontzera zuzendutako ekimenen multzoa izanik ez da. Balio erantzia edo, eskaini behar dabe, teknologia edo ezagutzen bitartez, modu desberdinak egin alda. Baina erakundearen ikuspegitik gizarte berrikuntza ez dago soilik lotuta hirugarren sektoreei dagozkion produktuak edo zerbitzuekin, gizarte ekintzailetza esate baterako. Edozein erakundeekin genke lan hori. Orduan, esan nahi dututena zentru moduan, berrikuntzak planteatzen dugu zenean, zaintzea eta ikustia zer puntutaraino dekon filtro edo galbaiz sozial hori. Zer puntutaraino inguruarekin dagoen harremana zaintzen dago. Batzutan, teknologikoki oso aurreratu izanik, baina igual eragin negatibo bat ukulik inguruan, edo gure bestelako helburu batzuen kontrakoan. Orduan, batez be, identifikatu hori eta kontrolatu hori. Gaztelaniaz da erakunde horretako esaldia dalako, tal cual hartu dut, baina nik uste dut argitzen dabela mobido egin da, justo keldute dagoena da, interesantea zazpimarratzea esan idea, baina, badaki ze jartzen da beraz bilen, Ahora ikusi, se trata de iniciativas que por su originalidad, innovación, complejidad o sencillez se convierten en catalizadoras de cambio social. Eta gure zentruz dizen punutaraino sustatu benken hori, inguruan emonetiken aldaketa. Gero jartzen dago, aquellas creadas por la administración pública o empresas o organizaciones no lucrativas o personas particulares han ayudado a colectivos en riesgo de exclusión. Hemen izatea berako jarri genke foko bat. Gure zentruetan, egon aldire ez da, olakoak, baina herrian be igual identifikatu dauz bestelako horretan erakunde batzukin eukialdoguz kolaborazioak zentzu honetan. Han sido facilitadores de empleo o han acercado la cultura a la sociedad o han fomentado un estilo de vida saludable. Zate baterako bada udaletxeko osakidetzagaz batera ja proiektuak alkarregaz egiten da bezenak bizitza osutzago bat sustatzeko. Han educado en el cuidado del medio ambiente y han provocado en general un cambio positivo en la sociedad. Cuidado, horrazpizen, Horren, gure helburua da, gure zentrutik guk zelan lortu ese cambio positivo en la sociedad. Gure lanarekin suposatzen da egiten gabiltzela etengabe eta egunero. Baina, beste elako enfoke bat gizartearen ikuspegitik eta berrikuntzaren ikuspegitik da inguruko elkarteekin eta erakundeekin proiekturik garatu behinkezan gure helburuei begira berrikuntza bat izan aldirena eta gure helburuei laguntzen direna, baina aldi berean bestelako kolektibo batzuekin eta lan sozial hori egiten duna. Orduan uztartzen dauz kontzeptu dira. Berrikuntza soziala. Berrikuntza egiterakoan beti ikuspegi sozial hori kontutan hartzea. Ulertzen da? Zaintzea justo. Esate baterako berrikuntza batzuk igual gure epe laburreko helburu begira izena albide oso interesantea, baina inguruarekin oso agresiboak egon dugu. Balitzek izango berrikuntza sozial bat. Erakunde askotan egiten dena da esate baterako. Gure zentruen sarrera eta irteerak direla eta sortzen den trafiko arazoak edo esate baterako proiektu bat izen alda. Hori hobetu gure baloreekin lotuta egon alda, jasangarritasuna eta hau da beste, bizitza osasuntzuarekin lotuta egon alda eta udalare eta herriari mesede handia egin aldotza. Orduan hor lotzen dire helburu desberdinek eta enfoke desberdinek. Horren inguruan proposatuko genke idea batzuk eta aplikatu berrikuntza soziala izan alda. Ikusten da hori? Bueno, pasatzen. Badakit, IKEA jarritakoan IKEA gorrotatzen da denak agertu aldirela eta IKEak maite da denak agertu aldirela.
bardin dozt, esan nahi duten eskala horretan sartuko, bai? Bakarrik da, niretzat adibide argi bat, zelan lotzen daben berrikuntza eta soziala. Behintzet, teorikoki. Gero ja, ez dakigu. Baina behintzet, teorikoki. Eta IKEA orokorrean oso berritzaile izan da doza askotan, desberdintasuna markatu da modu askotan, baina beran berrikuntzak ikusi, beran 2017ko uste duzala, baina katalogoa zehar hartzen zu bezalako pertsonentzat diseinatzen dugu. IKEAk beti jartzen du fokoa pertsonetan, ingurumenean. Beran berrikuntzak behintzet marketing aldetik, gero errealitatea ez da zehazki zein dan, baina beti lotzen daz berrikuntzak enfoke sozialarekin. Bai, ikusten dozu idea? Eta hemen katalogoatan agertzen dira artikuluak eta esate baterako hemen, ez? Gaur egun produktuen eta zerbitzuen berrikuntza iraunkortasunaren ildotik doa. Eta beti jartzen da erron inguruko artikuluaren bat, ez? Bazenekin IKEAn urtegi ematen ditugula material berri bat ontzat eman orduko WWF-rekin elkarlanean iraunkortasun eta eskuragarritasun ikerketa sakona egiten dugu eta ez gara inoiz materiale bat erabiltzen hasten ekosisteman izan dezaken inpaktua ondo aztertu gabe. Eta horrazten da gero, uste dut zala, bambuaren interesa altzariak egiterakoan eta gero bambua lurretik atara beharrean zelan ebaitzen dan eta berez barriro zelan azten dan, zen material jasangarria da hau da bez eta, bai? Orduen, beti egiten dozu horri lotura. Ulertzeko kontzeptua balixo dutzu edo ez? Orduen, gero, esate baterako azkeneko saldizen, jartzen dago. Niretzat etorkizuna artisau produktuetan dago. Hombre, hori IKEAk esatia esatezu. Pertsona batek eskuz egindako IKEAn erostea munduko gauzarik onena da. Osea, gero horrek badek ez mile proiektu deke sozialak, ez dakit ezagutzen duzu, hemen, sartzen osarie, mile lekutan dauz, mile ekimen sozialek, pila bat. Eta bata da, esate baterako, lekuko artisauen lana bultzatzea, sustatzea, bideratzea, eta baina gero kolektibo jakin batzuekin lan asko egiten dut. Ulertuta idea orduen? Bai. Onarte, kontzeptu aldetik, ez dakit lan ikuspegi orokor moduan, gizartea zer den gure inguru soziala zein den identifikatzeko gai sentitzen gara, zer lan du genken herriari begira, inguruari begira, zeintzuk kontu, ja batzuk martxan oso zena genken, zer lan neurtu, gizarte kontu batzuk, baina hori beraino dut, hori horrengo zaioan ikusko gauzua, eta gero, ez da gizarte puntutara ino merezi da horretan sartzea. Eta gero, berrikuntza eta gizartean arteko lotura, jakin da, zer lan sormena, zer lan berrikuntza. Bai, ideia nagusiekin gelditzen zaria, bigarren fasaiteko moduan? Bai? Listo, horrarte hori. Mila esker.